Itzulian esprinterrek egia da ez dutela inoiz pagotxa hundirik izan eta urtengo ez da salbuespena izango. Izatekotan bat izan daiteke eta ura Gernikan. Azter dezagun esprinter batek teorian zein baldintza egoki behar dituen esprinta behar bezala lehiatzeko. Behin azken kilometroan sartutakoan, gutxienez bi esprint bideratzaile izan beharko lituzke aurretik. Lehendabizikoak, 30 segundu iraungo duen lan egingo dio. 800.000 batio bataz beste landuko du. Behin 500 metrora ailegatutakoan, bigarrengoaren txanda hasiko da. Ark, denboraz esfortzu laburragoa egingo du, 21 segundu, baina intensitatez altuagoa, 1000 eta 200 batio landu beharko ditu. Eta behin 200 metro falta direnean, orduan esprinterrak erraiak bota beharko ditu bere potentzia guztia leherraraziz. 10-15 segundu inguru iraungo duen esfortzu izango da, bataz besteko potentzia 1500 ingurukoa. Egia da potentzia maximoak oie baino askozera handiagoak izan daitezkela, 2000 ingurukoak ere bai, baina esprintak irauten duen bitartean bataz beste 1500-1600 batio lantzen dituzte. Egia da, esprint bakoitzan mundu bat dela, denak desberdinak direla, aldagai asko daudela, baina modu honetan jokatzeak asko laguntzen du.